San Ferminetako azkeneko eguna da gaur, eta eskerrak. Gure lankideak ere atzo, kriston juerga bota omen zuten. Ikusi. Eta ikusten duzue, Gaztelu plazan sekulako jende zabildu bat jauzien ekitaldian. Luz eta ebas. Luz eta ebas. Luz eta ebas. Luz eta ebas. Zote. Luz eta ebas. Luz eta ebas. Zote. Erdizka. Dobla. Juankarekin aurkitzen gara, Nafarroako dantzarien biltzarreko zuzendariarekin. Egunon? Egunon. Bueno, izu, enuke sekula imaginatuko zer nolako jendetza bildu den gaurkoan jauzien ekitaldi honetan, Pues horrela dara matxagu ja 4 urte edo bost, bai, eta gero eta jende gehiago uste dugu, bai. Gainera, jendeak duda gutxi dauzka, dantzatzerako garaian, hemen bakoitzak oso ondo ikasia ditu, bere pausuak, Oso gutxi, urtean zehar daude zenbait herrietan, auzoetan, dantzak ikasten eta badago jende pilo jauzien ikasten eta dantzatzen, bai, pilo. Eta hau zer ospatzen duzu San Ferminetan urtean behin? Urtean behin, beste urtetan egin dugu igandean, aurten larun batean egin dugu, baina hori, urtean behin San Ferminetan nahi dugu Euskal Herriko mailan jauzi jai egun haundi, potolo haundi bat egitea. Gainera hemen, naiz eta gaurkoan San Ferminean 8. eguna izan, hemen ez da nekean nabari, hemen jendea tope dabil, disfrutatu. Ja, larun batean gaude eta jende atope. Bueno, gorputza daude horrela, berantzen doa gorputza, baina gogoz mantentzen da eta botako dugu geratzen dena. Gainera, ez da nabarmenena gazteen presentzia, baina ikusi ditugu gazte bat baino gehiago, ez dakite nola ikusten duzun jauzien osasuna generazio berrietan. Bueno, pues 10 edo 15 urte atzera begiratzen badugu, pues osasuna oso ongi dago, jende pilo dago ikasten eta aritzen, plazetan dantza egiten. Gaztea, pues agian gutxiago, baina hau da fenomeno berri bat, duela 15 urte ona, pues haunditu da moda hau, espero dugu mantentzea, eta gazteekin ere. Erdizka. Erdizka lauetan. Irantzurekin gaude, bera dantzarietakoa da, kaixo Irantzu, egunon? Egunon. Bueno, aizu, azer nolako giroa daukazu hemen, Hemen beti horrelakoa suertatzen da, bakizu jauzien inguruan mugimendu handia sortu da eta gozada bada. Zunungoa zara, Irantzu? Iruñekoa. Iruñatarra, aizu, benetan, nuen inoiz imaginatuko, zer nolako afizioa dagoen jauzien inguruan, Bai, eta gainera talde handiak egin dira, adin guztietako pertsonak elkartzen dira eta sortzen den geroa, zoragarria da. Zote. Erdizka. Dobla. Erdizka. Hemen jende ederra asko dago, baina begira laukote hau nola etorri den jantzita, ze guapa zaudeten gaurkoan, Bai, Goierri aldetik etorri gea. Goierretara Gipuzkoarrak aizue, zer nolako giroa montatu den hemen Gaztelu plazan. Kristona, gustatu egiten zaigu guri. Bai, eta olako gauzak egitea, bai. Zer zarete, herri dantzan ibiltzen zareten horitakoak? Gugea Goierriko mendizale veterano taldea. Eta hortikan talde bat sortu da eta egiten dugu dantzak. Aizu, eta... Light, gu adinekoa. Bueno, light ikusi zaituztegu, zer ondo aritzen zareten dantzan, Fitxatu zaituztegu hasieratik. Bai, gogokin. Eta nolatan gaurkoa atuendu hau? Hori, gauz berezi bat gendukelako. Ohitura zahar bat da, eta ohitura hori eustearren, etorri gea, mendizalek taldetikan,
garai batean hau mendizaleak egin zuten, ibilbide hau. Eta orduan hori ez aztearren, gu etorri gea dantzari jantzita eta gero dantza egin dugu. Hemen alpargata dantza. Zote. Erdizka. Gaztelu plazan bildu diren ehundaka eta ehundaka dantzariak lasai utziko ditugu hemen festaz gozatzen eta gu beste toki batera goaz. Begira zer nolako giroa, Jai egunetan guztiok jai, bai. Hori oihukatzen dugu, baina gero guztiei gustatzen zaigu zerbeza fresko bat izatea, afari goxo bat, izotzak edarian, eta hori ezinezkoa da langilerik gabe. Sanferminetan lanean dauden langile guzti horien omenez, sartu bideoa. Ongi, lantalan. Zer moduz lan handia? Bai, orain bai. Guardietan taula egoten da jende gehiagi. Baina, bueno, ongi. Egunero lanean. Bai, iaia bai. Parrandarik. Bueno, ez, bai, 6 7 eta 8, eta 14 baita. 14 gure eguna da. Orduan bai. Eta merezi du lan egiteak Sanferminetan? Baita, lan egin behar da, bestela ez da aurrera ateratzen guztia. Así que bai, batzuk lan egin eta besteak parranda. Ongi. Gogorra da. Altxatu da, ez asko. Bueno, bai. Zer egiten duzue? Pues gau hemen bueltak ematen eta pizkal laguntza ematen jendeari. Eta behar dugunean poliziari deiz. Eta ze laguntza eskatzen dizue jendeak edo zer da behar dutena zuen? Informazioa. Bai, non dauden kalean, edo non dauden erraldoiak eta goza horiek. Eta egunero lanean? Bai, goizez. Goizez egunero, ez da egon parrandari? Bai, ere bai, pizkak biak. Bai. Heldu zara berandu egun ematen lanera parrandari? Hori ez, oraindik ez, momentuz ez. Merezi du lan egiteak, ondo kobratzen duzu edo nola da zu? Bai, kobratzen dugu ongi. Osa, dira hori, festetan, behar da jendea eta azkenean, bai, merezi du. Datorren urtean berri? Bueno, pentsatuko dut. Farra gehiago ere nahi dut egin. Jornada erdi bat edo? Hori da. Alba da bai. Ondo, gustora. Xean egatuta baina ondo. Bai. Egunero zabiltzate jotzen? Egunero, bai. Zazpitik 14 arte. Eta zenbat denbora ematen duzu egunean jotzen? Bueno, zen eta arratsaldetan, eta gero egunen batzutan goizean, gauean ere. Gustora. Lana eta parranda uztartzen duzu edo jotzen zaudetenean ez dago parrandari? Beno, badago denbora denetarako. Bai, ondo. Zuek gainera animatzen dituzue kaliak, zuen lana garrantzitsua da, bai jauetan. Bai, badirudi baietz, bai. Pixkat nekatuta, baina, ongi. Badoa. Eta jendia nola portatzen da? Ongi, egia esan ongi. Ondo zaintzen zaituzte? Bai, oso ongi. Peñakoekin oso ongi, oso gustora, da bikaitu. Bai. Anekdotaren bat, hola gertau zaizuen aurten? Gaur bat heldu da berandu, eta aurkitu dugu beste saxofonista bat, ezaguna dena txarangan eta jo du eta aurrarekin zegoen, gaur aurraren eguna delako, eta egin ditugu bi pasakaie berarekin, aurrarekin, bera saxofoiarekin, aurrarekin gainean. Ondo? Oso ondo, oso gustora. Oso gustora? Bai. Jendia ondo portatzen da? Asko. Bai. Eta merezi du hemen egon. Son unas jóticas ahí, 4 cositas bien dichas y la gente agradece escuchar ahí. Gustora, ondo. Bai. Eskabero, baina ondo. Bueno, sombría, elegantea duzu, Bai. Eta zu lanean? Bueno, aguantatzen ere, bai. Alden bezala. Baina disfrutatzen ere bai, edo. Parranda eta jaia, Orreaga Fundazioak antolatuta gaurkoan San Jose Elizaren albo batean, hemen ikusten duzue bazkari antolatu dutela eta Euskal Herri osoko pertsonak etorri dira urtean zehar kantuz Euskal Herrian ibiltzen direnak. Gau luzea aurrean berotzen hasi da. Karmele eta Patxirekin gaude hemen, hasi altzarete bazkaltzen dagoeneko. Bai, jasi gara. Ja bagenuen goze pizka bat eta ensalada goxo-goxo bat jandugu eta orain jazter datorren, sorpresa gainera ez dakigu ze menua daukagun. Aizue, konta eguzu pixka bat, zer dena Orreaga Fundazioak antolatutako ekimen bat, ezta? Bai, begira, Orreaga Fundazioak ja 23 urte daramagu egiten kantuz
kantuz, baino kantuz San Ferminetan kantari Iruña jartzen du, Fundazio Horreagak. Baino hemen elkartzen gara Euskal Herriko kantuzko talde guztiak. Baionakoak, baita ere Donostiarrak, Bilbotarrak, Alabesak eta Nafarroak. Eta Euskal Herrik osoko jendea etortzen da, eta da oso egun ederra, hasten da udalaren ondoan, elkartzen da, juntatzen da jende guztian, eta gero Iruñan, leku desberdinetan kantuz egiten da. Eta orain, bazkalduta ere hasiko gara berriz kantatzen eta kantatuko dugu. Beraz, kantua ez da falta San Ferminetan ere, imaginatzen dut urtean zehar ere egingo dituzuela, beste nolabaiteko ekimenak ez da? Bai, hilebetean larun bata bat, lehendabiziko larun bata, Iruñan egiten da kantuz, eta gero Iruñako barrio guztietan ere hasi da egiten. Bai Burlatan, bai leku askotan. Eta guztia euskeraz kantatuta, ez da? Bai, dena abesti guztiak euskaraz eta horri biltzen gara, kantatzen eta kantatzen. Beno, eta hemen Zapian ikusten dut, Idiazabaldik etorri zeratela zuek ere? Bai. Bueno, animatu zarete, Bai. urtean zehar imaginatzen dudan ere kantuka ibiliko zaretela, ez da? Bai, urte oso, bai. Aizue, gero kantutxo batzuk ere botako ditugu, ez da? Bai, abestuta da nahiken dugu. Dantza eta danetio. Aipatu digute noski baiet, hemen giroak bintzan merezi du, ez da? Hombre, gai hoxe. Esan digute Euskal Herri osoko, herritarra zaudetela hemen, urtean zehar ere, ibiltzen zaretela, ez? Deun herrietan kantuka. Herriine bai, hilen behiateratzen geha, eta gura joten geha, kanpora baita, Donostia, lehengon izan ginen Maulen. Begira. Biarritze. Egin ezazu elantza. Bero, eta hemen beste lagun batzukin aurkitu gara zuen nongo zarete? Hemengoak, bertakoak, Iruñakoak. Eta, zer nolako giroa hemen, San Jose Elizaren ondoan? Polite. Ederra, ez da, urtean zehar ere zuek kantuka... Ez Elizaren ondoan gaudelakoz baizik eta giro hontan gaudelakoz. Eta, gero kantu batzuk ere bota beharko ditugu, ez da? Hoixe, bota beharko. Gainera, Euskal Herriko, kantuz desberdineko kideak etorri zarete gona, ekitaldi polita imaginatzen dut, ez? Urte osoan kantuka aritu zareten guzti horientzat? Hoi da, elkartzen gara, urtean bitan edo izaten gara. Eta polita izaten da, bai. Egin ezazu elantza, mugitu txosnatik txosnara, alde batetik bestera, etorri hona, egin topa, takarraitu parrandan, gauan luzeak dira eta egunak oso motzak. Iruñeko babes zibileko lankide den Josurekin aurkitu gara, kaixo Josu, egunon? Kaixo, egunon. Beno, tira, arratsaldean bai, San Ferminak amaitzear dira, zer moz, joan da, aste luze hau? Ondo, baina oraindik geratzen da, gaur larun bata da, eta atzo jende asko torri zen ja, astean zehar jende gutxi egon zen, baina ja atzo jende asko nabaritzen zen kalean eta gaur gehiago. Eta bihar igandean ere jende asko egongo da, hasi oraindik asko geratzen da. Eta zuek, zertara dedikatzen zarete zehatzmeat? Gaude udaletxetik eta laguntza moduan, edo munipei, edo hemen eszenatoki honetan dauden aktibitateen laguntza emateko, edo hor dauden bestela kotxeak eta Iruñako sarrera kontrolatzeko eta horrelako laguntzeko. Trafikoan, ekitaldi desberdinetan, eta ere bai imaginatzen du, jendeari zerbait gertatu bazaio, ez? Ere laguntza eskaintzen duzuela. Jendeari gertatzen bazaio, gu beti gaude prest laguntzeko, eta hori, txaleko laranja hauekin, gure gana etorri eta laguntzeko prest beti. Gure bihotzak, malkorik ez, bidean, Zezenen tortura eta erailketari aurre egiteko herri San Fermineka arratsaldean titaurinoak antolatu dituzte. Eta gaurkoan, hau da izenburua, Gora Euskolombia, ikus dezagun zer den. Eta borroka galduak, etxipenaren aurrean, guk haude tinko geurean. Beno, eta hemen aurkitu ditugun lagunak bapo janda, ez dakit, zer moz janduzue? Oso ongi, entxalada, gero solomo eta postrerako izozkia, puta madre. Zue nungo zate? Mendillorrikoak. Mendillorrikoak, aizue, zuek ere antitaurinoak altzarete? Bueno, batzuk begio ez da gutxego, baina botxo grabera
Bai, badakizu herri Sanferminek arratsalde antitorinoak antolatzen dituztela, eta gaurkoan Kolombia eta Euskal Herrien arteko musika nasketa bat dago, ez dakik gratuko zarete eskaintza hontara? Bai. Trago batzuk hartu eta... Ben, zagardo pixka eta gero kafe eta bai. Somatzen alda nekea azkeneko egun hauetan. Bai. Gaur esnatu gara ezinean, baina bai. Bueno. Beraz, zibilizarete egun batean baino gehiagotan hemen, ezta? Bai. Aste oso aia. Egunero. Oso ondo, bueno, gozatu eta txintxo ibili, aldan enean. Vale, berdin. Eskerrik asko! Bederatzi egun iraun dituzte Sanferminek, gu hemen onaino iritsi gara, Zapigorria agurtzeko unea iritsi da, eta bueno, Asier hemen kameratzean ibili den gizasemea zer modu sei egun hauetan? Bueno, esan beharrik ez dago, latza baina guapua, Bai, egia esan oso ondo pasa dugu gu Donostiarra gara biak, eta tira, 6 egunetan behintzat, lan gogorra egin dugu, baina oso ondo pasa dugu. Bai, eharki jan, eharki dena. Oso ongi pasa dugu, eta espero dugu hurrengo urtean ere, hemen bueltan izatea zu guztiokin Zapigorrian saioan. Eskerrik asko, eta hurrengo urtera arte, mi esker! Iruña Sanferminak agurtzen ari da jada. Eta kanpotar askok leku honetan uzten ditu bere maletak. Goazen tokia ezagutzera. Ea zer mugimendu dagoen. Kaixo, zemuz amaitzeko gogoak intzueke? Bai, hemen dena bukatzeko gogoarekin, bai. Ta, esplikatuko diguzu pixka bat zertan datzan leku hau edo zer egiten dezuten espazio honekin? Bai, motxilak eta maletak gortetzen dugu, 24 ordu gaude irekita, eta hori da. Eta ze etortzen da, jende asko kanpotik imaginatzen dut, ez? Bai, Amerikatarrak eta Australiatarrak ere bai. Ze baduzue anekdotarik kontatzeko? Amaiketan, emakume bat etorri ziren bizikleta bat apurtuta eta hemen gordetu nuen bizikleta. Bueno, hemen daukagu atalak eta espazioak motxilak sartzeko, eta hemen daukagu espazio bat, espeziala da, motxila handiak gordetzeko. Ze ez dago lekurik hemen, eta hemen daukagu motxila handiak, maletak eta hori. Ikusten dugu maleta gutxi geratzen direla, ez? Bai, jendea dago bere etxera bueltatzen. Baina hau egongo zen atope, ez? 6ean, imaginatzen dut. Bueno, bai, aurten igual jende gutxiago egon da, baina bai. Zoerekin lagatzen zaituzten nik. Bitartean ni, lokuluska bat egitera noa. Baditu ere, erritmoan laurtaro, naturarekin bera baita, baina moñotzuk zen aro. Negu hau da uda berria, naiz udazkena igaro. Azken egun hauetan, Iruñara etorri baldin bazara, horrelako basoak ikusiko zenitun. Zertarako dira, ongi erabiltzen ditugu. Naturarekin bat, sustrai beratu eskar. Naturarekin bat, sustrai beratu eskingerregek. Naturarekin bat, sustrai beratu eskar. Kriston Jamaikan 40 gradu. Zer modutu da Sanferminak? Oso ondo. Baso berdearekin ikusten zaitut. Bai? Ze, gaur erosi duzu hau? Ematen dizkigute edalontziak baretan eta pinetan eta hola. Baina euro bat balio du, ez? Bai. Baina itzuli daitezke, no? Eta zu ez zara, galtzen dituenetarikoa edo berrerabiltzen dituenetarikoa? Galtzen dituenetarikoa. Zenbat galdu dituzu da?
3 edo 4, nik uste. Bueno, lagean gehiago. Eta itzuli? Bate bat itzuli duzu? Ez, baina lagun bat ere itzuli dut. Eta ze iruditzen zaizu hori, basoak berra erabiltzarena? Pues, ideia ona eta polita dela. Eta gainera ere, ez dakit nabaritzen den edo ez, baina agian kaletan ere dalontzi gutxiago gongo direla, ez? Imaginatzen dut. Baso berdeekin ikusten zaituzte, zer iruditzen zaizu? Bueno, beti, iniziatiba hauekin ja urte asko dira, udaletxekoak, baina beti mugimendu sozialak edo beste leku batzuetan horrela egin dugu eta horrela jarraitzen dugu. Eta zuek zezarete, bat erosten duzuena edo egunero erosi behar duzuena bat galdetzen duzuelako? Bueno, nuk uste du 5 edo 6 urte izango ditu. Eta hemen ikusten dut ez dauzkazula. Hemen ez gara funtzionatzen ari horrekin. Baina jendea etortzen da basoiekin? Edo ez duzu asko ikusten? Gehiengoak eskatzen digute baso arruntak. Inkluso nahiago dutek, bakizu kristalezkoa, baina jartzen ari gara plastikozkoa. Normalean? Berdeak aurten apenas, gutxienez gure tabernan ez dakit beste bat du, baina gure tabernan. Osea, aurrek urtean baino gutxiago nabaritu? Bai, nire ustez bai. Nabaritzen pixka bat jitsi dela. Erabilera, ez dakit zergatik edo... Kaixo! Zer moduz doaz Sanferminak? Ondo, bai. Zenbat iro dizu baso hau? Noiz erosi zenuen? Orain. Osea, zara, bueltatzen dituzunak edo galtzen dituzunetakoa? Galtzen ditut denak. Aupa, kaixo! Zer moduz doaz Sanferminak? Oso ondo. Bai. Ikusten zaitut baso berdearekin, ze da, gaurko lehenengo basoa? Lehenengoa, bai, hori da. Eta zuzen zara, galtzen dituenetarikoa edo berziklatzen duenetarikoa? Ni galtzen ditu guztiak, guztiak, bai. Eta ze iruditzen zaizu berziklapen baso hauek? Oso ondo, ez? Mundua zaindu behar dugu, ez? Eta horrela. Aurten baso asko saldu dituzue? Esan duzu bertziklatzekoak berriak, bai. Eta badakizu esplikatzen nola funtzionatzen duen hau? Osea, basoen... Bai, azkenean hau, badaukagu baita ere plastikozkoak, baina saiatzen duguna da saltzen. Esaten diogu jendeari hartzea dalontzea euro batengatik eta gero hartzen dute eta bueltatzen diogu, beraz, gutxienez. Eta ze egiten da gero basoekin, garbitzen dira eta berriz bueltan edo nola doa? Bai, guk berriro hartzen ditugu guztiak, zikinak daudenak eta ematen diogu berriro enpresari eta garbitzen dira. Gauza da ez gelditzeko perfixat kalea hola, zikinkeria handierekin. Askotan jendeari esaten du, koñazo, gauza hauek, baina dukese, no? Hobe. Eta jendeak itzultzen ditu edo galtzen ditu? Nik esango nuke gehiago galtzen dituzela, bai. Azkenean, ostia, ja he perdido 3 del vaso, eta berriro hartzen dute beste bat, baina, bueno, gutxienez zeo zer egiten da, ez? Sanferminetan zer ritmo da kadendak edo, no? Bueno, aurrean, lehenengo, Sanferminak baino lehen egiten da lan, gero, goizean pixka bat, arratzaldean itxita dago, baina jendea hori dijoala peñetara bazkaltzea, eta horrela, edo bermutarako, edo horrela, martxa horretan. Osatzen duzu jaitik? Poteatzera ateratzen zara, zezenetara, zer disfrutatzen duzuzuk Sanfermin? Nik hemendik ateratzen naiz eta joaten ez kuadrillakin bermut hartzera. Gero etxea jun, bazkaldu, siesta pixka bat, eta arratzaldean buelta bat, bokadillo txiki bat, eta etxea. Horri da nire martxa. Ondo, bai, ni gustora. Zezena a tope. Bai, zezena, arrautzak, urdeazpikoa, saltxitxak, eta jazta, eta hartume kostillak. Eta jendeak ez du aldez aurretik erosketa itxen Sanferminetarako, ala? Asko. Bai, baina ez da berdina. Ja dena uzten dute prest, haragi gisatua, zopak, dena etxean daukate ja. Jende asko dago kalean erostera jeistera etortzeko. Sanferminetan, bai, betikoak, urterokoak, kanpotarrak, valentzianoak, Mandresako pareja bat, urtero etortzen da. Dakartzen digute, bida, txampain kaja bat. Urtero, eta nik sagardo kaja bat ematen diet, eta gero ematen dute zezena ematen duten, basaol bazio, eta...
Jendia dator San Ferminetara, baina baitza ere merkatura dator eta erosketak egiten da. Bai, San Fermineta ondo pasatzera eta gero zezenan bila. Odolkia ematen dute, txistorrak eramaten dituzte. Eta sukalde bero batean gaude, zer moduz dara matzazu San Ferminak? Ja, dara matzagu egun asko, baina gaur rotatzen da ja beruntz joan dela lana, orduan ja lasaiago, baina lehenengo bi egunak oso kriminalak izan ziren. Baina, oie, Operación Bikini deitzen diogu. Eta gero porrak, Hori. Beretzi du San Ferminetan lan egiteak? Gustoko baldin baduzu lan egitea eta gero nahi baldin baduzu diru bat, gero jateko zure bai. Gainera, azkenean San Ferminetan gastatzen dugu, bidai batean gastatzen dugun berdina, orduan merezi du. Eta kobratzen da gehiago urtean. Pixko bat gehiago bai. Bai, orduan notatzen da askoz gehiago. Orduan, denok gero pozik, 14an bai emango dugu seguramente hostelero guztia dena, eta hori, 14 esperan gaude denak. Zuen egunaren bai. Bai, 14 arte hemen. Eta izan duzue bitxikeriren bat edo la... Esan, jendea mozkorra eta hori dira ez dute respetatzen ezer. Batzuk oso amableak tal, baina beste batzuk ere da... Empatia pixkat eskatuko dugu orduan, ez, langileek? Bai. Argi dago, San Ferminik ez langilerik gabe. Baina hori bai, entzun dugun bezala errespetatu, beharrezkoak dituguta. Gora San Ferminak eta gora langile klasea! Orain dela 11 urte, Nagoren Lafasen kasua gertatu zen. Geroztik, Iruñean, eraso sexisten aurkako mugimendu potente bat esnatu zen. Manadaren kasuarekin, hiri osoa atera zen kalera. Iruindarrak argi daukagu, ez ditugu inongo eraso sexistarik onartuko. Baina honekin aski da, emakumeak San Fermin aske batzuk lortu ditugu. Gaur, emakumeen balorazio bat nahi dugu. Zer moz da San Ferminak? Oso ondo. Primeran oso ondo. Zu, ikusten zaitu dela eskutxarekin. Uste duzu emakumeak guztiz aske sentitu gaitezkela San Ferminetan? Gehienetan ez, baina pila bat reskemor edo beldurra geratzen da. Baina, uste dut urtean hobetuz doa ambientea. Eta zu bizi izan duzu noizbait egoera matxistaren bat San Ferminetan? A ber... Uste duzu emakume ez dela guztiz aske sentitu zaitezkela San Ferminetan? Bakarrik etortzen bazara igualez, baina elkarrekin talde handi batekin emakumeak beteta gizonekin ere hobeto. Baina bakarrik ez. Eta bizi izan duzu egoera matxistaren bat edo? Ez. En plan, urte honetan San Ferminetan ez. Ez, beti bildurrez ez? Aitzen dienakin? Bai. Aske ez. Eta bizi izan duzuen noizbait egoera deserosoren bat? Ez, suertez ez. Etzagu tokatu. Eta uste duzue aldatzen ari dela asuntoa edo orain dela urte batzuk igualean mantentzen garela? Nik uste okerra dijola. Ez, gaina modan jartzen nahi dela ematen do historionek, ez dakit. Ni bildurrez nau. Egia da nabaria dela aldaketa, egia da batzuk konturatu direla gauzak ez zirela ondo eginak, baina momentuak eta momentuak bai. Eta bizi izan duzu egoeraren bat matxista San Fermin hauetan? Bai, atzo bertan, tipo batek hori, gora bera. Baina berak ere jaso zuen behartzuena. Eta uste duzu egoera aldatzen ari dela edo orain dela urte batzuk, igual gaude? Ez, nik uste dut aldatzen ari dela. Nik uste dut batzuk kontzientzia hartu dutela, neskak ere hartu dugu poterea, eta bosta sola ez. Nik uste ez San Ferminek eta ez beste festak. Eta pena bada, baina realitatea hori da. Oendi lanketa asko daula egiteko. Eta, hemen ez zarete oraindik egon galderatzenea erasoren bat, eraso, edo egoera matxistaren bat bizi izan dut zuen San Ferminetan. Zai pasa. Ez neire ez, guantxe etorri gara, guan dela 2 ordu etorri gara, eta ez da aukera ikeon ez da, baina ez dugu pasa.
Eta uste duzu egoera aldatzen doala edo orain dela urte batzuk igual gaude? Nik uste igual, inkluso datorren generazioa okerra bat horrela. Neskak askoz menpeko go eta mutilek askoz eraso zalde. Zu zertan galdu geha. Eta zegin marra dugu hau aldatzeko? Nik uste klabea edukazioan daola, baina edukazioan txiki-txikitatik eta ez bakarrik hezkuntza zentroen partetik, baizik eta telebistatik eta sare sozialetatik eta influentzia gizartea ibei da, influentziak egin dauzkaten area horiek hasi beharko liekela, baina de raiz esatean bezala aldatzen, edukazioa. Aske gara, baina ez gaude aske, baina beno, gutxinaka aldatzen joango gara, saiatuko gara aldatzen. Eta izan duzu egoera matxistaren bat, San Fermin hauetan? Seguro, oraintxe bertan ez dakit zer esan, baina seguro. Momentu honetan zaila da esatea, ni arazorik ez dut izan aurten eta beste urteetan normalean etorri naiz aitarekin, orduan ondo ibili naiz, baina festetan eta ateratzen basa beti kontuz ibili behar zara. Eta uste duzu egoera aldatzen joan dela edo egoera igualean gaudela orain dela urte batzuk, no? Nik uste dut jendea kontzientziatuago dagoela, ez? Behintzat hori egia da, eta neskak eta mutiko gazteak eta kontzientziatuagoak daudela, hori bai. Eta ze uste duzu egin beharko genukela edo aldatu beharko genukena? Azkenean, eskoletan irakatsi nola ibili behar garen nesketa mutinen artean eta kontzientziatu, gehiengoz kontzientziatu bai. Tradizioak traizionatzean, hileak puntan jartzean, erratzak utzi, da mikrofonoak hartzean egan egitea. Ez digut esango, zer egin, nola esan, nola egin, eta zer izan. Gaur gaueko 12 gaixoan ia besterakoan, San Ferminak amaitutzat emango dira. Gu oso ondo pasatu aurten. Falta direnak maite, zure hizkuntza maite, zurekin sentitzen naiz. Arresirik gabe, buru jabe, zutik gaude, herriparre bat presente, buru jabe, zutik gaude, jai herrikoien alde, buru jabe, zutik gaude, denok gara parekide, buru jabe, zutik gaude, jai herrikoien alde, jai herrikoien alde. Gora Irunea, beti gora Irunea. Gora Irunea, beti gora Irunea. Iritsi da zapi gorriak kentzeko momentua. Urrengo urtera arte. Gora